Bizi eskola proiektua Arrigorriagan ipini zuten martxan duela 5 urte bizikletaren erabilera bultzatzeko eta bide batez etorkin afrikarrei lan munduan sartzen laguntzeko. Beroba proiektua ondo doa eta bizikleta konpontzeko bigarren tailerra zabaldu dute Bilboan. Bizi eskola proiektuak pertsiena igo du. Duela 5 urte Arrigorriagan ireki zuten denda eta tailerra, eta beste hau berriz Bilbon zabaldu berri dute. Bigarren eskuko bizikletak konpondu, saldu eta alokatzen dituzte Hans Sanoke eta Gerard Jankal kamerundarrek. Es una forma de dar la oportunidad a los que vienen de África. Pozik daude biak. Lan munduan sartzeko aukera eman die eta bizi eskola proiektuak. Estuve en la calle sufriendo un momento y yo he encontrado a este grupo de este proyecto. Bizi eskola proiektua bi helbururekin ipini zuten martxan Arrigorriagan. Bizikletaren erabilera bultzatu eta herrian paperik gabe zeuden etorkin afrikarrei lagundu. Pedro Vallejo bizikleta zalearen ideia izan zen. Es un proyecto redondo porque Proiektu borobila dela esan digu. Giza balioak, birziklapena eta garraio ekologikoa bultzatzen dituena. movilidad sostenible, o sea, lo tiene todo, ¿no? Denda eta tailerra ez ezik biltegia eta ikastaroak emateko gela ere badaukate Bilboko egoitza inauguratu berrian. Bigarren eskuko 100 bizikleta konpondu, saldu eta alokatu dituzte, eta horrela egin nahi dute.